zaude, ze modu zaude? Lan asko ditu zaude? Bai, horka biltzak, omeni eta birroko lanean. Bai. Bai, astuak agurdiak kanpoan utzi du, eta astuek agurtzera puntatu naiz, gero eskoletara joan naiz, edo bai? Zelan? Ondo, zintzak izan zarete horte. Holakoak izan zarete horte, zintzak, onak? Bai, oso ondo. Eta irakasleak, banderinak, holakoak izan dira. Egiten dugu kantaren bat? Musikarekin edo musikarik gabe? Musikarekin. Bai. Bueno, piriko dugu lehenengoa Angel, eta ikusiko dugu zela... Zeraz? Oto? Jasimo zaitugu? Nola? Nola izen zarazu? Nola izen zarazu, dia? Nola? Izei? Gara izei da? Oso, ondo izei da zu? Izaro? Oso, zuiz polita ere bai. Oso, ondo, zera kontatu zari egoten? Zera? Ondo? Ondak izan zarete? Eta gantona jaten duzue, handeinek eta horretxuak eta amatxuta itatxuk esaten duen bezala, dentela jaten duzu handiak egiteko? Ai! Vale, oso, ondo. Bueno, eramango... Nola itzezara? Zuzen polita, zu? Hogei ere bai? Bi hogei edo ezkago hemen? Eta bera? Baina esatik? Oier! Lukas! Oso ondo! Zema mutila bandita, zema rubio dagoen hemen, ez da? Santurtzen portu aletik gure honetan. Rubio asko dari! Oso ondo! Beno, zuek ere dena jaten alduzue? Handiak egiteko? Bai, eta zuen artean asko jolaztu zuen? Nor da? Leideren gelako makinistaz! Zenen muskagoa bat uzamen, zein jatorak irudite. Zela? Zut Paula itzazara? Izen polita da zut? Naia! Naia? Hori ere izen polita. Zer jantzi motorea dazkazuen, oso ondo? Zer duzu, hau gelarako, ez da? Bale, hemen daude opari pilo bat, guztientzat, bale? Guztiek jolasteko. Hamen dugu gokuak. Zela? Hametza zara? Urko! Zein ondo urkoa. Eta zu? Ame! Oso ondo! Beno, hau zuen gelarako da. Guztiek jolasteko. Oso ondo. Beno, barakizue, beste ere esan dire, jostame guzti hauek zuen guztientzako direla, konpartitzeko, bale? Zuen artean guztiak jolasteko, bale? Beno, oso ondo pasa,
Eta gero zabalduko dituzue gela, venga, lagundu eta ipini hor bazter batetan, mesedez. Zeri, a ber, lagundu, zeri, hauzuk eraman, eta zuek hauek, oso ondo. Naia dauden hemen, Bueno, zelan portatu zarete aurten? Ondo, bai, etxean ere bai. Gurasoekin ere bai, aitatxo eta amatxorekin ondo. Bai, eta gelakideak, nolakak dira gelakideak? Alprojak ala onak. Zer dira, gaiztoak onak, zelan portatu zarete zuen? Langileak! Oso ondo, hori oso ondo dago. Asko ikastuko zuen? Bai, oso ondo, poste naiz. Babaitu, hemen ekarri izkizuek gela guztirako, opari pilio da. Zuen artean jolasteko. Hori utziko ditugu eta gero gelan, zabalduko dituzue jolasteko. Oi, eskerrik asko, zenba gauza. Eskerrik asko, bentzero. Dirukona! Kaixo, zela? Ondo? Bai, ze izan duzue? Ze izan duzue? Izena? Nola izan zena? Brunel! Zuzen polita, Brunel! Eta zu? Adam! Beste Adam bat, oso ondo! Zuzen polita ere bai? Nola? Afrika! Jo, izena derra! Oso ondo, zelan? Zelan hemen ikastetxean? Asko ikasten alduzue? Bai, lan asko egiten duzue? Eta jolastu? Jolastu oso importantea da? Bai, oso ondo. Bueno, ekarri izkizuen jolas batzuk. Gustetzako dira, bai? Gelarako, A ber, zabate klasekoak. Bona den sabaten gelakoak? Berriro, errepikatuta daude. Bale. Ados, olentzera deskiztatu da hori. Zelan? Ondo, zer zaitu? Nola ditzen zara? Axel! Zuela izan polita duzu, Bai, oso polita da, Axel. Irati, Oiana, oso polita irati. Mohamed! Zuizen polita da, bai, oso zaguna da. Oso ondo, zela, torri, urbildu. Axel, etorri, urbildu. Izan laguna naiz. Bueno, lehen esan duen beste guztien bezala, guztiak zuetzako dira, gelarako, guztien artean konpartitzeko, asko jolasteko, bai? Ikasi behar dizue, lan handia egin behar dizue, gauzak ikasteko, baina jolastu egin behar da, bai? Zuen adinean asko jolastu behar da. Orduan hori.